Eskerrak, Patxi. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditut gonbidapenagatik. Pozgarria da beti besteen iritzi eta ikuspuntuak entzuteko bildua alizatea. Eta hori aberazgarria izan behar da, indarrak batzeko eta helburu, bueno, ez da beharrezkoa, ez da aurkezpen bat, bakarrik testua da. Esaten zuten testua bidaltzeko eta bidali nuen, baina ez da beharrezkoa ipintzea. Bale, eskerrik asko. Gai guztietan adostasuna behar dugu aurrera egiteko eta euskarak ere hala behar du. Sarrera gisa, Euskararen Aholku Batzordearen txostena itun berritu baterantz hartu dute apia puntu dutzat, eta txostenak esaten duen arabera, euskarak erreferentzialtasuna bereganatu behar badu, nahitaezkoa da eremu publikoan diharduten erakunde naiz ordezkariek aitzindaritza bere gain hartzea hizkuntza politikoarekiko konpromisu zehatzenetan. Hori dela eta hor dago gure erronka, gu gara eremu publikoan dihardugun erakundeak, sindikatuak eta oro har gizarte eragileak eta gure ordezkari publikoak ere bai. Hauek eta guztiok jendaurrean eta gure eragin eremuetan euskara erabili behar dugu eta euskararen erabilera bultzatu eta erraztu behar dugu eta inolaz ere ez oztopatu. Normaltasuna behar dugu gaztelaniarekiko parekotasunera eraman duen hizkuntza politika bat behar dugu, eta inola ere ez hizkuntza batekiko edo bestearekiko etzaigoa. Zeharka nahi zuzenean bideratzen duen hizkuntza politika bat. Esparru honetan ere gure gizartean bezala ezinezkoa da elkarbizitza, gure bi hizkuntzen elkarbizitza, euskara gizarte osoari dagokio, eta guztiona denez, guztion ardura da, euskarari dagokion guztia erabakitzea. Euskarak ez du inolako onurarik lortzen posizio politiko batekin edo bestearekin identifikatuta, identifikazio horrek urrundu egiten ditu posizio politiko horretatik parte hartzen ez dutenak, eta hori argi eta garbi euskara biziberritzea helburu duen hizkuntza politiko baten aurkakoa da. Bestalde, orain arte, euskararen errealitatera hurbildu ez diren sektore politikoak gehiago mugitu beharko dira. Denok moldatu behar ditugu gure jarrerak adostasunaren izenean. Hizkuntza politika beharrezkoa da, hizkuntzen arteko aukera berdintasuna lortzeko, beraz, ezinezkoa da eskuarte politikoa. Eta nahitaezkoak dira lege, dekretu eta gainerako arauak. Bide horri jarraituz, 2006an, lan munduan eta enpresa alorrean euskararen erabilera biziberritzeko, Eusko Jaurlaritzak, ela, Euskadi Langile Komisioak, LAB eta UGT Euskadi sindikatuekin izenpetu zuen lankidetza akordio markoa. Sindikatuek aspaldidanik erakutsi dugu gizartearekin konpromisoa estua dugulako, eta oraingoan ere euskal gizarteak batera egin beharreko zeregin honetan aktiboki parte hartu nahi izan dugu. Akordearen bi aldek adostasuna behar dela uste genuen, hizkuntzaren inguruko iturak eta joerak pizkanaka aldatzeko hori zedelako oinargarri den bide bakarra, nahitaezkoa da beraz prozesuan parte hartu behar dugunekin lortutako akordioa oinarritzat hartzea. Eta honetako proiektu batek guztion adostasuna eta alegina beharrezko dituelako. Funtsezkoa da herri aginteek eta arlo sozioekonomikoan parte hartzen dugun gizarte eragilek elkarrekin lan egitea. Eta han akordio honetan euskara planak agertzen ziren. Denok dakigunez, adibidez berdintasuna planak derrigorrezkoak dira eta ez dira egiten, beitu euskara planak, ez da? Oso zaila da nire ustez.
Gure lan eremuan kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideak kontuan hartu behar ditugu, ondatun eta zerbitzuei buruzko informazioa euskaraz naiz gaztelaniaz jasotzeko eta enpresa edo establezimenduekin dituzten harremanetan, ba, ofizialak diren bi hizkuntzetako edo zein erabiltzeko eskubidea dute eta. Baina hemen ere guk inplikatu behar dugu, ba, gure etxean, gure sindikatuan, ba, enpresen eguneroko lanean ba, euskara erabiltzeko eta gure afiliatuei eta delegatuei ba, aukera emanez gure zerbitzuak euskaraz jasotzeko. Hori egiteko ba, lan talde bat ja osatu dugu eta beharrezkoa da, guztiz beharrezkoa, ba, gure artean euskara lehentasun izan dadin ba, lan egitea. Eta ba, bueno, hor dago gure erronka. Azken hamarkada honetan, ba, postu garrantzitsua egin dugu helburu hori lortzeko, euskararen presentzia eta erabilera aregotzea da gure konpromisua, baina ez hemen bakarrik estatuan oro har, ba, gure sindikatu osoak hartu du konpromiso hori. Izan ere, Madrilen egiten diren gidak edo kartelak ba, gure bi hizkuntzetan ere bidaltzen dizkigute eta material guztiak euskaraz ere editatzeko itzulpenak egiteko ba, eskatzen digute. Agian gauza txikia ematen du, baina guretzako oso garrantzitsua da. Adibidez, ba, iaz gure 120. Urte urrena ospatu genuen eta Bartzelonaren egin zen ekitaldi nagusian UGT Euskadi presente egon zen ospakizun horren aldeko manifestua euskaraz irakurriz. Eta ba, bueno, ba, oso hunkigarria izan zen hain ekitaldi garrantzitsuan ba, guretzat ba, euskara erabila ahal izatea. Eta urrats handia hizkuntza ofizial guztien erabilera normalizatzeko bidean ba, baldintza berdinetan. Gu geu gizarte eragileok, enpresa pribatuek eta administrazioak hizkuntza eskubideen inguruko diskurtsoa barneratu eta geure egin dezagun lan egingo dugu. Botere publikoek hizkuntza eskubideak bermatu behar dituzte, euskararen erabilera ba, normalizatua izan dadin, botere publikoen ekintzak beharrezkoak dira, herritarrok euskararen ezagutzera erakartzeko, euskara jakiteko adibidez ba, baliabide doakoak, publikoak eta kalitatezkoa eskaini behar ditu administrazioak. Eta ba, bueno, ba, helduen euskalduntzea, hiztunen aktibazioa, ingurune digitala euskalduntzeko erronka, ba, lan asko dago egiteke. Azken hamarkadetan, ba, legin handia egin eta gero, belaunaldi berriak dira euskara gehien ezagutzen dutenak eta gehien erabiltzen dutenak, eta belaunaldi horiek ba, lan mundura heltzen ari dira. Ja, atxo, hitz egin genuen horri buruz. Eta orain, beraz, ba, bidea eman behar diegu beren lan jarduera ba, euskaraz egin ahal izan dezaten. Hori da gure erronka. Eta beno, ba, bukatzeko esan dezakegu, ba, guk izango dugun jarreraz gain, biztanleria dela honen guztiaren protagonista, eta bizitzarako esparru guztietan dituen hizkuntza eskubidez jabetu behar duena, inongo konplexu eta edo gatazka kutsurik gabe. Eskerrik asko.